hiru lagun dira. Eta azalduko dizuet nola izango da gaurko lehiaketa hau, parte hartzeko aukera duzue gainera, boskan bitartez. Eta hasi baino lehen, eskerrak eta eskerrik asko parte hartzagatik hirugarren edizio honetan. Eta parte hartze guztioi, dinon, eskoletako irakasleak, ikasleak, liburuetako egileak baita ere, Durangoko udaleko ordezkariak, teknikariak guztiak eta baita ere epaimaila osatuko dutenak. Hemen gure artean izango dira, Saloa Fuertes, Ainhoa Olazo eta Mireia Delgado, eta beraiek izango dute gaurko erresponsabilitate handia. Hau da, zuen botoa ematea, argudiatzea, eta zuek ere gogoratu behar dugu, publikoak bere boska eman dezaketa, ez? Bueno, labur-labur, gogoratuko dizuegu zein dan, gaurko ekimena eta azalpen labur bat. Vicenta Bogel Biblioteka, Kultura eta Immigrazio Sailek eta baita ere Durango Irratiak elkarlanean antolatutako book trailerra da. Hirugarren edizioa beteko da aurten. Eta proiektu honek gazteen artean balioak eta irakurzaletasuna sustatzeko helburua du. 11 eta 17 urte bitarteko gazteei dago zuzenduta, eta asmoa gazteak errealitate desberdinetara hurbiltzea, elkarrizketarako, analizirako eta ulermen kritikorako gaitasuna garatzea, eta baita ere empatia eta arrazoibide morala ere. Unibertsaltzat hartzen diren jarrera eta balioak garatzeko ekimen egokia dela esan daiteke, eta Durangoko bombardaketaren 82. programazioaren baitan iragarritako ekimena da. Orain azalduko dizuen lehiaketa bi zatitan banatu behar dela, parte hartze kopuru handia izan delako, eta beraz lehen atal honetan, eta izitzen da zenean, book trailerera A kategorian aurkezturiko lan guztiak ikusteko aukera izango duzue. Parte hartze handia izan ganez, gutxi gora bera, 60 ordu beteko iraupena izango du. Lehen kategoria honetan. Eta gero, bigarren kategoria ere, 12 aurrera izango da.
barruan dagoen, hemen bai, oso ondo, bien eskakila. Horte badela zinegotzearen eskutik, eta zuen izenak. Oso ondo, eskerrik asko. Zosan nahi duzu esan? Ez? Ez? Venga, eskerrik asko, jarraituko dugu. Gidoiaren saria, esan beharra dago Gidoiaren saria izango da kasu honetan. Gidoiaren saria liburu honetan oinarrituta, urtebete itsas argian, Isaro Monje, Maier Moise eta Nora Arana. Tira, irabazleak. Eta ia, liberatzen diren. Eta saria, bai? 38. lana, ez dago? Ia, 38. Ez, parkatu. Gidoiaren saria, Isaro, Maier eta Nora Arana, ez da? Bai, hemen daude? Ez daude? Ba, bueno, utziko dugu, eta eskerrik asko, Marisol Juaristi eta Jon Andoni Drapo, zinegotzien eskutik. Bueno, orain, publikoaren saria. Eta publikoaren saria, 38. lana, oso ondo, eskuratu hau. Eskerrik asko, publikoaren saria. Eta orain, lan saritua. Hirugarren book trailer ekimen honen lehiaketaren lan saritua. Kasu honetan, 29. lana, nahi egirau, Irati Fagona Barraga eta Josuek Irate. Halo beroa! Eta saria entregatzen, Durango Udaleko Kultura Batzordeko presidentean. Olai Arbizu. Bueno, eta irabazlearen arrazoiak, epaimahaikideek zeintzuk izan diren erabili dituzten argudioak edo arrazoiak lana saritzeko. Batetik, originaltasun handiko lana izan dalako, bigarren arrazoia liburuaren aurkezpena egiten dalako, irudi propioak erabiltzen direlako lan honetan, eta betiko perspektibatik beste proposamen berritzailea egiten dutelako. Eta laugarren eta azken arrazoia bebai, liburua irakurtzearen gonbite erreala egiten dalako. Beraz, soriona guztioi, orain ez joan, orain argazki bat atarako dugu, talde argazki bat, eta gero disfrutatu eta eskerrik asko parte hartzarekin.